Arratsaldeon eta ongi etorri gaur irailaren 21 asteartea, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzi dizkiguten albiste nagusienak. Osasun departamentua gaur hasi da adinekoen egoitzetako erabiltzaile koronavirusaren aurkako txertoaren dosi gehigarria ematen. Jasangarritasuna lantzen elkarrekin ekimenak ikastetxei bizipenezko jarduerak eskaintzen dizke ikasleak beren ingurunera hurbildu eta hura balioetsi eta errespetatzen ikas dezaten. Iruñeko ekialdeko ingurabidea mugartearekin lotzeko lanak urrian hasiko dira herri lanen zuzendaritzak Construcciones Marizkurrena SL enpresari esleitu dizkio lanak. Maeztu kontseilaria Orreaga inguruko desgaitasuna duten 6 personak egindako esnekien aurkezpenean izan da. Nafarroko gobernuak enpresak homologatzeko prozesu berritzaile bat sortu du trakasa instrumentalekin digitalizaziorako Europako funtsak kudeatzeko. FEPENeko plan estrategikoa berriaren helburua da sozietate publikoak lidergo publikoaren bultzatzaile gisa kokatzea. Kilometro bateko bidegorriak lesaka Europako Eurobelo sarearekin lotuko du. Liburu aurkezpena indarkeria idazlea Hannah Arendt asteazkenean Katakraken arratsaldeko 7:00 aintzinera. Nafarroan barna zikloaren barne ostiralean Chill Mafiaren kontzertua Mutiloako kulturetxean. Osasun departamentoak gaur hasi da adinekoen egoitzetako erabiltzaileei COVID-19aren aurkako txertoaren dosi gehigarria ematen. Selektiboagoa izanen den txertaketa prozesu fase berri bat hasiko da, Nupe eta Maristen txertaketa gune handiak itxi ostean, eta orain Tuterako jesuitena gehituko zaie. Nafarroko gobernuko osasun departamentua gaur hasi da Nafarroko adinekoen egoitzetako erabiltzaile koronavirusaren aurkako txertoaren dosi gehigarri bat ematen. Hauskortasunaren, patologia aniztasunaren eta ingurune itxietan bizitzaren profilagatik. Horrela, txertaketa prozesuaren bertze fase bat hasiko da. Fase horretan txertaketa malguagoa, selektiboagoa eta proaktiboagoa egiten da, errepeska egiteko eta biztanleria estaldurak ahalik eta gehien zabaltzen saiatuko dira. 12 urtetik goitiko biztanleen 87,5% iritsi da gaur egun eta dosi gehigarriak emanen zaizkie talde bereziki aulei, ala nola instituzionalizatutako adineko personei, trasplantea duten personei eta bar. Logistikari dagokionez aldaketa horrekin batera, txertaketa zentro handiak Nafarroko Unibertsitate Publikoa eta Iruñeko Maristen ikastetxekoa itxiko dute. 450.000 txerto eman dizkiete 240.000 personari baino gehiagori. Jasangarritasuna lantzen elkarrekin ekimenak ikastetxeei bizipenezko jarduerak eskaintzen dizkie, ikasleak beren ingurunera hurbildu eta hura balioetsi eta errespetatzen ikas dezaten. Udalak hainbat jarduera proposatzen ditu, ingurumen hezkuntzako museoan eta berdeguneetan, eta bestalde ikastetxeetan lantzeko material ibiltariak eta onlineko baliabideak ere. Iruñeko udalak epea ireki du ikastetxeek jasangarritasuna lantzen elkarrekin programan izena eman dezaten. Programak bizipenezko esperientziak eskainiko ditu ikasleak beren ingurunearen errealitatera hurbiltzeko. Ingurunea ezagutu eta disfrutatu dezaten. Balioetsi eta arekin begirunezko eta errespetuzko harremana eduki dezaten. Ingurumen hezkuntzako lantaldeak bultzatuta hainbat jarduera eskainiko ditu online ingurumen hezkuntzako museoan, haren ingurunean eta ikastetxeen ondoan dauden hainbat berdegunetan hezkuntza etapa guzientzat. Horrela proposamenak egonen dira haur hezkuntzatik batxilergo, lanbide heziketa eta unibertsitateraino. Lehen hezkuntzako eta bigarren hezkuntzako 3 zikloetatik igarota eta dibertsitate funtzionaleko taldeak barne hartuz. Programazio osoa ingurumen hezkuntzako webgunean kontsulta daiteke. Ikastetxek euren eskura dituzte jasangarritasuna lantzeko beste hainbat udal baliabide, ala nola maleta ibiltariak, zinema eta ingurumeneko nazioarteko ekozine jaialdiaren gazte atala, eta museoaz zeure ganatu zeinak ikastetxek egiten dituzten lanak udal baliabide horretan erakusteko aukera ematen baitu. Era berean ikastetxek ingurumen hezkuntzako museoko irakusketa iraunkorra eta aldi baterakoak bisitatzeko aukera dute. Jasangarritasunaren inguruko prestakuntza hori guztia Iruñeko udalaren Go Green Iruña estrategiaren barruan kokatzen da, zeinak barne hartzen baititu klima aldaketaren aurkako ekimenak.
Iruñeko ekialdeko inguruabidea mugartearekin lotzeko lanak urrian hasiko dira. Herri lanen zuzendaritzak Construcciones Mariezcurrena SL enpresari esleituko dizkio lanak 2,3 milioi euroren truke. Iruñeko ekialdeko ingurabidea mugartearekin lotzeko lanak urrian hasiko dira. Lurralde koheziorako departamentuak herri lanen eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bidez, lanak Construcciones Mariezcurrena SL enpresari esleitu dizkio 2.348.464 euroan. Jarduketa horretan halaber, alboko zerbitzu bide bat eraikitzea aurre ikusten da, inguruko sarrera irteren trafiko antolatzeko eta Mendillorrirekin lotzen duen tartean pantalla akustikoa jartzeko. Maeztu kontseilaria Orriaga inguruko desgaitasuna duten 6 pertsonak egindako esnekien aurkezpenean izan da. Intia enpresa publikoaren eta Carrefour zentroaren lankidetzarekin Aspace biointegral lantegia 0 kilometroko esneki ekologikoetan espezializatu da. Maeztu eskubide sozialetako kontseilaria merkataritza aurkezpen berezi batean izan da astelehenean. Orriaga inguruko haranetako ziurtagiri ekologikoa duten gazta, jogur, gurin eta esne freskoaren lerro berri bat desgaitasuna duten inguru horretako 6 pertsonak eginak. Ekoizpena Aspace Fundazioak herrian kudeatzen duen biointegral lantegian egiten da. Proiektu integrala eta inklusiboa da eta ekonomia, lurralde eta gizarte mailako iraunkortasunaren osagai guztiak ditu. Enplegua tresna indartsua da desgaitasuna duten pertsonek gizartean erabat parte hartezaten, bizitza proiektu autonomoa eta independentea garatzeko aukera ematen baitie. Gainerako herritarrek dituzten baldintza beretan adierazi du kontseilariak. Era berean, eskubide sozialetako kontseilariak Aspace zoriondu du ekimen berritzaile honengatik. Ekimen honez gain beste asko eta asko garatu ditu erakundeak Nafarroan 50 urteko ibilbidean desgaitasuna duten pertsonak eta haien familiak hartatzeko. Atzoko ekitaldia Iruñako Carrefour merkataritza zentroan eginda, entitatea duela 2 hamarkada hasi zen lanean Aspacerekin, establezimentuko linealek esneki ekologikoen eta hurbilekoen sorta berria erakutsi dute. Desgaitasuna duten 6 pertsonak garatuak, 5 Orriagako zonan bizi direnak beste 2 profesionalen laguntzarekin. Nafarroako gobernuak enpresak homologatzeko prozesu berritzaile bat sortu du trakasa instrumentalekin digitalizaziorako Europako funtsak kudeatzeko. Tresna hori erosketa sistema dinamiko batean oinarritzen da eta lankidetza publiko-pribatua areagotzearen, enpresen parte hartzea erraztearen eta proiektu kontratazioa arintzearen alde egiten du. Nafarroko Gobernuko Unibertsitateko Berrikuntzako eta Eraldaketa Digitaleko Departamentuak enpresak homologatzeko prozesu berritzaile bat sortu du trakasa instrumentalekin, administrazioa digitalizatzeko Europako funtsak kudeatzeko. Tresna hori erosketa sistema dinamiko batean oinarritzen da eta lankidetza publiko-pribatua areagotzearen, enpresen parte hartzea erraztearen eta proiektuen kontratazioa arintzearen alde egiten du. Bertzea bertze, administrazio elektronikoa, mugikortasuna eta garraioa, enplegua, hezkuntza, larrialdiak edo ingurumena bezalako esparruetan eta teknologia gaitzailea barne hartzen dituztenak, hala nola, analitika aurreratua, cloud computing, informazioaren segurtasuna edo sistema adituak besteak beste. CPN-ko plan estrategiko berriaren helburua da sozietate publikoak lidergo publikoaren bultzatzaile gisa kokatzea. Elmasaiz kontseilariak eta Francisco Fernández Nistal CPN-ko zuzendari nagusiak enpresa sektore publikoaren aurrerapenaren eta eraldaketaren alde lan egingo duen 2021-2024 plan estrategiko berria aurkeztu dute. Elmasaiz, Nafarroko Ekonomia eta Ogasun Kontseilaria eta Nafarroko Enpresa Publikoen Korporazioa CPN-ko kontseilari delegatua Francisco Fernández Nistal udalbatzako zuzendari nagusiarekin batera 2021-2024 urtetarako plan estrategiko berria aurkeztu dute. Aurkezpenean zehar saiz kontseilariak zera ziurtatu du. Nafarroko gobernua konbentzituta dagoela, CPN, hau da Nafarroko Enpresa Publikoen Korporazio erakundeari, eta sozietate publikoen multzori zeregin nagusia betetzea dagokiela lidergo publikoaren atal aurreratuena baileran. Rol hori dagoeneko arrakastaz bete izan da beste une historiko batzuetan. Ildo horretatik saizek azpimarratu du plan estrategiko berria sortu dela, Nafarroaren erronka itzelak ebazteko pandemia ondotik eszenatoki honetan,
gainditzekotan gabiltzan berealdiko erronken aurrean. Bere aldetik, Francisco Fernández Nistal, Nafarroko enpresa publikoen korporazioko zuzendari nagusiak esan du, lan egingo dela enpresa sektore publiko aurreratu eta eraldatu dadin, lidergoaren finkapena bilatuz, Nafarroaren garapen motorra delako eta erakundeak gizarte nafarrari egiten dion ekarpena bistaratuz. Enpresa korporazio publikoan gauden, sozietate publikoak lurraldea egituratzeko eta gure erkidegoaren kohesio soziala irmotzeko baliabide giltzaren moduan arituko gara lanean. Halaber, etorkizuneko Nafarroa bultzatuz, ura berraktibatzen eta eraikitzen jarraitze aldera erantzi du. Plan honetan planteatutako estrategien artean nabarmentzekoak dira sozietate publikoen digitalizazio estrategia, arlo kritikoetako kudeaketa prozesuen berrikuntza, erosketen funtzio estrategikoaren finkapena eta garapena, informazio komunerako sistemen ezarpena giza baliabideen alorrean, zeinetan talentuaren hautaketa eta kudeaketa bideratuko den. Edota asistentzia teknikoan Next Generation berraktibatun Nafarroa planean. Kilometro bateko bidegorriak Lesaka Europako Eurobelo sarearekin lotuko du. Berta Miranda Garraio eta Mugikortasun Iraunkorreko zuzendariak eta Ladi Satrustegi Lesakako alkateak lurralde kohesiorako departamentoaren 340.000 euroko inbertsioa jasotzen duen hitzarmena sinatu dute. Kilometro bateko bideak Lesaka Europako Eurobelo sarearekin lotuko du. Lurralde kohesiorako departamentuak garraio eta mugikortasun iraunkorreko zuzendaritza nagusiaren bitartez eta Lesakako udalak 464.992 euroko inbertsioa jasotzen duen elkarlanerako hitzarmena zinpetu dute. 340.000 euro foru exekutiboak inbertituko ditu. Topaketan izan dira Bernardo Ziriza konsellaria, Berta Miranda Garraio eta Mugikortasun Iraunkorreko zuzendari nagusia eta Ladis Satrustegi Lesakako alkatea. Asteazkenean Katakraken arratsaldeko 7:00 Jana Arendeten indarkeriaz liburuaren aurkezpena egingo da. Indarkeriaz Jana Arendetek idatzitako liburua aurkeztuko du Itziar Diez de Ultzurrun itzultzariak. Aurkezpena Katakraken egingo da irailaren 22an arratsaldeko 7:00. Idazlearen liburuko sinopsiak horrela dio. Indarkeriazko tresnen garapen teknikoa halako une batera iritsi da egun, non ez baitago inolako helburu politikorik gaitasun zuntzigarri horren araberakoa izan daitekenik edo haren erabilera justifika dezakenik gatazka armatu batean. Horregatik gerra ez da inondik inora lehen bezain eraginkorra eta xarmaia osoa galdu du. Eta bukatzeko Nafarroan barna zikloaren barne ostiralean Mutiloako kulturetxean Txil Mafiaren kontzertua. Nafarroan barna zikloaren barne ostiral honetan Txil Mafiaren kontzertua izango da Mutiloako kulturetxean. Txil Mafia Iruñerriko euskal trap musika taldea da, provokazio eta autotunearen erabilera ezaugarritzat duela. Euskal musikaren klasikoak bertsionatu izan ditu trap musika estiloan. Ezaguna egin zen 2021 urtearen hasieran, gazte arruntaren koplak izenburuko abesti eta bideoklipari esker. Xabier Leteren gizon arruntaren koplak abestiaren bertsioa dena. Ez nahi ni gizon txarra baina zera raio, Fidel Castro izateko ez bainintzan jaio, estudioan egiten den makina bat saio, kuadrillaren onduan afaldude jaio, oraino era noa bihar artea jo, bihar artea jo, bihar artea jo, bihar artea jo. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, bihar arte eta eskerrik asko zuen arretagatik.